Kaixo, ni Alain naiz, Bagatxa eskolako 6. mailako tutorea, eta, bideo honetan, ikasleekin atxalikadura egiteko bi erramenta aurkeztuko dizkizuet. Nire ikasegoera, historiari buruz izan da, eman dugu Erdi Aroa, Aro Modernoa eta Aro Garaikidea, eta horiek buruz egiteko atxalikadura bi erramenta erabili ditut. Alde batetik, Google Docs edo Word erabili egin dut. Zergatik? Nirekin egin zituztelako galdera batzuk, eta horiek zuzentzeko edo ikusteko txarto dutela oso erramenta egokia delako. Abantaila pilo dituelako. Orduan, zer egin dut? Adibidez, galdera honetan, zergatik Amerikako lurralde batzuetan gazteleraz hitz egiten da eta beste batzuetan ingelesez. Eta gaizki izatekotan, beste kolorez azpimarratu egin diet, adibidez, horiz jarri egin diet, eta horri buruzko iradokizun bat erantzun zuzenarekin egin dizkiet. Adibidez, komentario, iradokizuna, eta jarri diet, moskasunetan, herrialde horietako koloniak zirelako. Eta hori ikusterakoan, beraiek ikusten dute zein daukaten gaizki, eta nire iradokizuna erantzun zuzenarekin. Zuzendu ahal izateko eta gehiago ez okertzeko. Eta beste aldetik, Aro Garaikideekin dudapilo egon zirenez, Pautun programaren bidez, bideo bat sortu egin dut, non eskegi alditzakegu irudiak eta hainbat gauza, eta gure apore azalpenak ematen, eta horrela, izan dezakete bideo bat eginda, YouTubeen bidez, eta bideo hori ikus ditzakete nahi duten hainbeste aldiz, eta horiekin dudak argitu. Aro Garaikidea. Hemen ikusten duzu. Aro Garaikidea, Zarantxago iraultzarek herritaren txainbat eskubide eman aldira, atxalikadura egin alizateko, eta Euskarri bezala nahiko ondo dago, bideo bat daukate, eta ikus ditzakete. Aro Garaikideko pertsonai famatu dagokionez, alde batetik James Watt daukagu, lurrun makina asmatu zuena. Eta hau izan da guztia, nire atxiladeko dira egiteko. Venga, beste bat arte.